Kaixo. Gu Miren Odriozola eta Leirola Garai gara, estetikako eta ileapainketako irakasleak. Eta biok elkarrekin eta hemengo irakasle guztiekin egin dugun proiektua bazalduko dizuegu. Zoritxarrez, gaur egun dagoen errealitatea da, minbizi gero eta kasu gehiago daudela, eta horren ondorioz, hausnarketan hasi ginen, eta horren ondorioz pentsatu genitun estetika onkologiako jardunaldi hauek egitea. Alde batetik profesionalen tailerrak eta bestaldetik gaixoentzako ere. Lau tailer dauzkagu gaixoekin, eta bat da lehenengoa esango benduke, da automakailajean gomendioak, bertan saiatze gea bekainak eta betilean asuntua pixkat lantzen, baita ere hile ordiak eta bere gehigarriak, ez? Ze hile ordez berdin dauden, eta ze gehigarri jarri daitezken, pañueluak, diala, zapiak, txapelak, eta bar, eta bar. Beste tailer bat izango litzakena, da larrua zalaren zainketa, hor garrantzia handia daka honek, ze kontuan hartu, minbizia duten danak, gehienak behintzat azala asko alteratzakoe, eta orduan zainketa ez berezi bat egin behar dute. Eta laugarrengo tailerra da mikropigmentazioa. Hau, ba, bekainetan eta titiburuetan zentratzegen da, oinarritzegea gehien bat. Bestalde, profesionalen jardunaldiak ere antolatu genitun, eta jardunaldi horietan batez ere gure idea da partekatzea mediku, erizain eta estetika eta ileapainketako profesionalen arteko ezagutzak, bai tailer edo hitzaldien bidez. Ba, oso ondo datorkigun ezagutza bat da, ze zoritxarrez gaur egungo arazo bat da, eta prestakuntza horrekin ateratzea zentrotik, ba, gaixoi aholkatzeko eta laguntzeko, gaitasunekin ateratzea, ez, ba, azkenian errealitatea bizitzeko forma bat da, eta prestatu ateratzea. Ikastetxetik atera izatea asko gustatu zait, esperientzia oso polita izan da eta honetik asko ikasi dut. Eta guain, ba, eskarrak eman, bai onkologikuai, bai gure eskolako bizikluai, bizikloetako irakasle guztiai, eta ba, noski gure ikasliai, beagabez, geha inor. Eta hemen ite deuna da ikasleen empatia jorratu eta gaixoen autoestima ere aldan ondoen edo aldan goraen eukitzia.